Eskerrik asko, gonbidatzeagatik, berriaren izenean eta nire izenean. Zorionak Euskaltzaindiari urte hauetan guztietan egin duen ibilbideagatik. Eta halako biltzar trinko, mardula antolatzeagatik, bizirik ateratzen garen gaur bintzat. Saiatuko naiz labur jarduten eta ea esandako orduan bukatzen dudan. Iruitzen zait, goizeko saioak eta atxu entzun da gero, inork ezin dula izan dudarik sekulako lan egin dala. Oso bizkor, 50 urte zer dira ba, hizkuntza bat normalizatzeko, izan dugu lehen Joan Martí aitzeko lujua, eta harrigarria izan da, ze gauza zehatzak argiak esan ditun, baina kontuatzen bali manziate, Pompeu Fabra noiz hasi zan, eta gu noiz hasi ginen, uste dut, gure txikian eta gure ongaitz guztiekin, geure burua zoriontzeko moduan gaudela, hori alde batetik. Esan nahi dut, gaur egun jotzen dugula, esango nik, bukatutzat edo estandarra. Nik nire talaia komunikabideak direnez, zehazki berria eta beraz egunkari generalista bat eta nazionala, hemen botako ditudanak, ikuspuntu txiki horretatik ikusitako zenbait gauza dira, gogo eta gai modura ekarretakoak. Aber, asmatzen dudan honekin. Bai. Aurrera begira jarri nahi dut, baina lehenik eta behin pixka batian atzera begiratuko dut. Uste dut, oizean ez dakitzen bat aldiz aipatu dan Koldo Mitxelena eta haren aipuak eta bar, nik ere haren aipu bat ekarri dut, nola ez, eta baita Luis Villasanteren aipu bat ere. Hoiek dira Euskara Batua eren oinarriak jarri zirenean, haiek buruan zazkaten premia gorrienak edo esan dezagun. Nahi eta behar dugu batasun hori, lehen urratxetan bintzat, Euskara idatziarena izkribuzkoa da, zioen Mitxelenak. Hori ortografia, hemen egoizean aipatu den ortografia lan horretan ageri da, eta ekarri dut handikan 20 urtera zera Aita Villasantek, Luis Villasantek, liburu nire ustez gogoan garri eta astu xamar batian esaten duen gauza bat, Euskararen auziaz da liburua, 1988koa, bai, hortxe dake zute, Euskara behar du prosa egiteko moldea ongi finkatua eta trenpatua izan. Hau da, segurazki, Euskarak duen premia gogorrenetako bat. Hori duen egunean, Euskara bere bizkar ezurraz orniturik izanen da. 20 urte pasatuak ziren ortografia hartatik. 20 urte pasata gero, oraindik ikusten zan premia handiena prosa zala, eskribua zala, idatzia. Uste dut horretan zentratu garela eta ezin zala besterik egin. Alako lantegi itzelari ekin behar balima diozu, nun baitetik hasi behar dezu, eta premia undienari erantzun zitzaion garai hartan. Zer gertatu da 50 urteren buruan? Komunikabideen ikuspuntutik behidatuta. Komunikabideen mundua ikaragarri aldatu dela. Poliki-poliki junda aldatzen noski, aurreko Arantzazuko biltzaren garaian irratiak indarra handia zuen, baina gaur egun behidatzen balima dugu zein den komunikabideen panorama, ikusiko dugu idatziak pisu handia daukala, baina ahoskoak ikaragarrizko tokia hartu duela, eta sortu direla medio eta euskarri mistoak, hibridoak, non idatzia eta ahoskoa etengabe nahasten diren markatu. Komunikabideak aipatzen ditugunean burura etortzen zaigu informazioa, baina gaur egun
Gaur egungo paradigman hori esan dezagun pixka bat, nola esango nukenek, ikuspegi zarkitu badala. Gaur egun komunikabidetan ez da bakarrik informazioa ematen. Fikzioa ematen da, entretenigarri asko ematen dira, sail asko entretenitzeko dira, eta gogoan hartuta aspaldiko hizkuntzalari batek esan zuena, azken batean komunikabidetan gertatzen da, bestela ere hizkuntzarekin gertatzen dana. Askotan esaten dugu hizkuntza komunikatzeko dala, baina azken finean hizkuntza bizitzeko da. Ez da bakarrik mezuak, mezu hutsak elkarri pasatzeko. Eta hori komunikabidetan ere gertatzen zaigu, beraz, hor sartzen dira emozioak eta afektibidadea, txikimendua, beste faktor asko. Panorama komunikabideen munduan hori balima da, ze gertatzen zaigu, bestelako premia batzuk ditugula hizkerari dagokionez, hizkuntzari dagokionez. Alde batetik, ahozkoaren ezaugarriak eta idatziaren ezaugarriak gurutzatzen ari zaizkigu etengabe. Beste inbeste gertatzen da erregistruekin, lehenengo kolpean komunikabideetan pentsatzen dugunean hori identifikatzen dugu erregistro jasoarekin. Gaur egun hori ez da horrela. Parte batian, noski, beharrezkoa da, eta hala erabiltzen da, erregistro jasoa edo gutxinez formala, ez dakit oso jasoa egitera iristen garen, baina formala bai bintzat, baina beste sail eta euskarri askotan ez dugu behar. Halako erregistro formala, alrebez, behar beharrezkoa da, eta hemen Asierrek ekarri ditu horren erakusgarri batzuk, Merli telesailean, eta bar, hori komunikabideen parte da. Horrek esan nahi du, informala ere gure lantegiaren, gure langaiaren parte handi badala. Eta beste identifikazio bat egiten dena, nire ustez, gaur egun ja zarkitua geratu dena da, ahozkoa, informala eta ahozkoa identifikatzea. Ez, idatzia ere, gaur egun informala da hainbat euskarritan. WhatsAppean esate baterako. Eta WhatsAppa sartzen bali mazaizu telesail batian, ba, hortxe dakazu meta erregistroa edo ez dakit nola ditu beharko litzaioken horri. Beraz, orontariko ezaugarriak dituzte gaur egun komunikabidek. Horren aldamenean zer dugu? Gauza guztia dute aurkia eta ifrentzua, eta gure egoerak ere bai. Gaur egun, inoiz baino bia da euskararen egoera, normalizazioa, estandarizazioa aurrera egiten ari da, ba, seguruna, orain dela 50 urte, espero eta mesten ez zuten gixan, eta hala eta guztiz ere kalera ateratzen balima gara, eta komunikabideen hartzaileekin mintzatzen balima gara, zer aitzen dugu, ba, askotan, orotariko aurriritziak hemen dituzue batzuk. Bat, batua asmakizun urrun eta arrotza zaie askori. Nikoain, ba, nire iritzia botako dut, uste dut, denean etzala asmatuko. Baina uste dut, nola esango nuke, nik kodifikazio prozesua nahiko ondo egindala, baina gizarteratze prozesua ezain ondo. Orduan, asmakizun urrun eta arrotzat daukan jende askok behar bada pentsatzen du eta nik hori egiaztatua dut, ba, barik ezin dala idatzi euskera batuan. Batez ere esango nuke bizkaieraren altxorra daukagula hor, ba, nolabait eta lehen bai lehen, baina oaintxe bertan ekarri beharra batura, ba, komunikabideen bitartez, bai idatzian eta bai ahozkoan. Ze hor daukagu masa, iztun masa handi bat, ba, ez da nahi sentitzen oso eroso gure batuarekin. Aurreritziak dira, nire ustez, hemen gauden guztiok badakigu euskera batuan sartzen direla, noski, leksiko eta sintaksi aldetik eta esamolde aldetik, zera, euskalki guztietako hitzak. Baina hemendik kanpo ez dakit hori benetan hain garbi dagoen. Beste kontu bat, ni neuk lanean ikusia, euskaldunok geure buruari baliabide linguistikoak eukatzeko dugun joera
ezinago kaltegarria. Esate baterako kazetaritzan, sekula edo oso gutxitan ikusiko dezute zein non olakoren bat. Eta batzutan, sentitzen dut, baina testua komplexua balima da, zergatik ezin dugu horrelakorik erabili. Etengabe ari gara, geure buruari baliabideak kentzen, ez dut esan nahi orain kazetaritzan honen apologia egin behar denik, baina horren ukazioa ere, bez? Esan nahi dut, komunikabidetan gaur egun denetik agertzen da, erderazkoetan agertzen den bezala. Euskeraz zergatik ez, zergatik ukatu gure klasikoak. Beste kontu bat, naturaltasunaren gorazarre erosoa. Hau da, gaur egun ematen du, obia dela, niri atera, hola kolpetik atera zaidan bezala, hori euskera obia da, jatorragoa da, eta zuzena ez dakit esango luketen, baina naturalagoa. Niri betzen zait, bain dela, naturalitz hori pixka bat, nola esango nukenik, lehen jator esaten zana, bain, natural erabiltzen da, nor bere burua ez jantzeko. Profesionalo garenok, sentitzen dut, baina behartuta gaude, etengabe geure burua lantzeko, eta hizkuntzarekin lan egiten dugun oserek zanik ez, erregistro guztietan moldatzeko, ala tokatzen balima zaigu. Ez da posible, ez da egoki, ezea zango denik, aktore batek, bere euskalkian bakarrik, izatea gaitasuna ez dakiz zer egiteko. Telesail batean? Vale. Bi, bakarri. Bueno. Beste kontu bat. Uste dut, batzutan, gure on gaitz guztiak onartuta eta usak utz askotan aitzen dugula euskaldunon artean oso zabaldua dagoela eta hau Ales Gurrutxagari letun irakurri nion lehengoan eta bat natorrarekin testu bat ikusi eta euskarazkoa balima da ez da entenditzen. Beste hizkuntza batekoa da bada ez dut ulertzen. Esan nahi dut, bueno, testu txarrak sortzen ditugu, baina denak dira, hain txarrak, benetan, uste dut, profesionalai eskatu behar zaigula asko, baina uste dut, hartzailei ere eskatu behar diegula. Esaten nahi naizen hau, ez da oso popularra, baina uste dut, esan beharra dagoela. Komunikabideak ez dira bakarrik, profesionalek egiten dugun hori. Gaur egun komunikabideak komunitateak gara. Eta bai profesionalak eta beste ispiluaz beste aldian daudenak denok osatzen dugu komunikabide horren zera. Edukia eta maitza eta hizkera eta hizkuntza ere bai. Interaktibitatea interneten, ba bueno, ezaugarri bada, ez? Zer gertatzen zaigu? Ba, daukagun lengo tradizio klasikoa bat ez dugu ezagutzen, nik ez dakiz ze pasatzen dan, jendeak esateizu zeina eta ez dakiz zer, hori ez dala euskera, horrek esan nahi du, eskolan ez dala transmititu hori ere badala euskera. Eta bestetik, gure tradizioko eskorra komunikabide berriak edo ETB, argia asko zere zarragoa da noski, herria ere zarragoa da, baina egunkaria, eta bueno, herri aldizkeriak eta danak, ari gara, eta ze gertatzen da, ez gea gai tradizio koskor hori jendea artean zabaltzeko. Hemen, oaintxe bertan, galdetuko bagenu, devoluzionen kaliente nola esaten dan euskeraz ez genu, ez gineakea doz jarriko, eta gaztelaniaz denot dakigu nola esaten dan. Ez dugu pentsatu behar bi aldiz, eta Asierrek, ba, seguru tokatu zaizuela, zuek esango zenun, ba, nik onla jarriko nuke, edo ez dakit nola ingo zenuten, guk egin dugu modu batera, ez daukagu indarrik, gauza horiek gure hartzailei transmititzeko modu naturalean. Eta ze gertatzen da, gure tradizioa, horri ere tradizio deitzea usten balima diazute, ba hori usetik asten garela egunero. Ikusten dezute, Angel Lertxundiri gertatzen balima zaio, ze gertatuko zaigu beste gainerako, oi, ez? Euskarak
ez du noski sortzeko, sortzeko indarra galdu. Inoiz baino idazle hobiak, inoiz baino komunikabide gehiago, uste dut harrokeriarik gabe esan dezakegula euskarazko komunikabideen kalitatea ona dela. Eta ze gertatzen da, gauza anonimoak asmatzeko ez daukagu bizi indar, haundirik onar dezagun. Esamoldeak eta zenbat ikasi dituzue berriak erderen kalkoa ez direnak. Sortzeko orduan hor usune badaukagu. Sortu dan, azkeneko urtetan sortu dan zera bat ederrazkoa, ez? Da txegi, da mola, da flipa, dizerdit, registro informalekoak, ez da? Ederrak denak, jostatzeko asmatuak, oso ondo hartu ditunak jendea, gaina, ikusi besterik ez dago, Twitterren, eta zenbat erabiltzen diren. Baina, behin zerbait sortuko, eta euskararen sistematik kanpo. Ba, noa esaten dudan naturaltasun berberaz, ez dugu esaten, ba, damolat, esaten dugu. Ulertzen dira zute, ez? Orduan, hor, ezinean gabiltza. Askotan aipatzen da, naturaltasuna, batuari egosten zaio artifiziala izatea, ez izatea berbe izan naturala. Bueno, nik uste dut, naturalizateko gure egoera soziolinguistikoan, sentitzen dut, baina landu inber dela. Bestela hemen ez dago naturaltasunik. Gezurra da, hemen naturala gaur egun, zoritxarrez, gaztelania da eta frantsesa da. Gogorra daula esatea, baina matizazioak, denborak eragosten dit matizazio gehiago egitea. Orduan, estandarra egintxua dakagu, egia da, egintxua, baina gaur egun ezin dugu esan bukatua dagoenik. Inondik ere, komunikabidetan ari garenok badakigu egunero dazkagula gaztelaniaz eta frantsesez aritzen direnek ez dazkaten burua usteak. Haiek, haientzat dena etorrite zaie, guk ekarri egin behar dugu. Eta gure irakurleak entzuleak, ikusleak ez dira estandarrak. Ez dakate, persona horiek berek, erderaz dakaten gaitasuna, gauzak ulertzeko eta bar. Naiz eta izugarri euskalduna izan, eh? Bai, listo, bai. Beraz, nire ustez, labur, ze behar dugu, ba orotariko batua behar dugu. Hau da, behar dugu batua informala eta formala. Behar dugu ahozkoa eta idatzia. Enaiz esaten ari, denian batuan aritu behar denik, eh? Baina, batuari aldaera horiek eman behar dizkiogula eta denon artean egin behar dugula, hori iztunen komunitatearen lana dela, argi dago. Zehatu behar dugu, gizarteratu behar dugu, ideia hau. Batua denon euskalki guztien topaleku dela. Ez da posible inor pentsatzea, nik batuan egiten bali madet, astu behar ditut, ez dakize hitz, ez dakize joskera, txokokeriak bali madira, bai, baina bestela, bari, gura, zelan, hori guztia nola da posible, eta nik hori ikusten dut lanean, bizkaiera dunak, idazten hasi, eta olako hitzak bazter batean ustea. Eta, bueno, barkatu, bukatzeko, alegia, euskaldun berri naizar izan, hemen kontua da, euskaldun oso, osoen komunitate bat osatzea, eta horretarako komunikabideen lana ezinbestekoa da, baina azken batean hizkuntza baten estandarizazioa eta normalizazioa inurri lan kolektibo bada. Eta denon artean egiten dugu, eta holaxe jarritu beharko dugu aurrera egingo badugu. Eskerrik asko.